Itazaleak egunon, hoi ez bezala egunko saioa kantu batekin hasi dugu. Ergarai bizi, kanta ergaraik emanikoa. Izan ere, bailara aipatuko dugu egunko txiritan. Hemen sekulako dinamika baita. Ergarai, Baxe Nafarra, Suberoa eta Nafarrako mugan aurkitzen den bailara zoragarria. Ergarai ibaran aurkitzen gira, nun ergarai bizi elkartea badugun, bizi da ergarai. Orduan, zergaitik ergarai bizi elkartea sortu garaian. Eta nola? Sortu da elkarte hori diela dotzena bat urte. Hemen multso bat muntatu gira. Baina ani jende ikusten ginen pasatzen. Gero eta gehiago baratzen etzela. Beraz, zer egin, zerbait behar giluela antolatu. Zendako ergarai bizi, gure ibarra deitzen zen, deia, ergarai, baina ez zuen gehiago jende gutik aipatzen zuten hitz hori, errakusteko, ergarai ibarrat zela, baina ere bizi zela. Eta bost errik osatzen dute, beraz? Bai, bost erri, bai duzuna itzea, atxa, Lekumerri, Mendibe eta Behorlei, iratiko bidean, Donazarre eta Iratin artean diren erri horiek. Eta aipatzen baituzu Behorlegiko herria, baina hor dugu Behorlegi bera, badirudi ibarraren ikurra dela, zinez? Bai, kasik guri ikurria da. Hori, parparian da, denak eta hartzen dira, sartzen dira ikibarran parparian eta hori, Astapenean antolatu dugu, Tiutiurutrai deitzen den lasterketa bat, bada ere ibilaldi bat. Hor zerbait hasi zen, beraz, 2009an gaur egun irauten duena, eta gazteagoak ere hortan sartu dira. Orduan, jakin nahi nuke Pantxika, zergaitik sartu zaren zu eta zure lagunekin lan horren segitzeko, eta eskarrak ez baitzizte zerotik abiatzen, hauei eskar? Bai, egia da, ergarai bizi, egunean denak deia prest zirela, guretzako erretzako zen. Gu gazte gisa sartu gira ergarai bizin, lehenik lanean izan ez Tiutiurutrai eta ergarai bizi egunean, ferian, ostatu alturatzen ginuen, eta hor gira gazte guziak hasi kurutzatzen, ergaraiko gazte guziak. Lehen denak elkartzen ginen, baina errika, orain denak kurutzatzen gira eta elgarrekin hasitu gira lanean, eta orain bai, sedeak dugu segitzeko eta ergarai bizi dadin, behar dugu gaztek segitu eta segiarazi ere gure ondoko Senditzen dugu hemen gazteak itzultzen direla ere, eta hemen plantatzen dira izan laborantzan zu bezala gaina. Bai, ni instalatuko nizen aitamen etxaldean heldu den urtean. Eta bai, oartzen gira gazteak joan direla eta berriz heldu direla, zenta badira gehiago eta zonbait aktibitate ergarain. Badugu hilea paindegi bat, oraino etzena, baitugu hainitz komertzio sortzen direnak eta horrek ere maiten duen behia hemen egoiteko eta hainitz zerbitzu orain hemen bertan aurkitzen ditugu. Azken gauzatxo bat, elkarte batzu aipatu dituzu ere ergarai bizik sortu dituena edo honen inguruan satelite gisa ari direnak. Frangofite, elkartea sortuz geroztik, sortu da kooperatiba bat, Mendiben ezagutia dena guai, Sugarrai, eta egurari buruz, biztan dena hemen lekian gira, iratiko egana horbil, eta behar zela inala baliatu. Geroztik beste batzu sortu dira ere, bada mugi garrai, horiek eta laguntza emeten dute jende mugi diten. Kasik garraio publikoak antolatu dituzue? Bai, kasik, egia inerteko gero eta gehiago, nire ustez, bakotxeak behar du inala plantatu gauzak, bestenez egoiten malimazira beha luzatzen du. Heldu dira gauzak, baina luzatzen du sobera. Do it yourself famatu hori, zuk zeuk egin, zu haurek egin, eta hobe. Hello Véronique, ça va? Dans la vallée d'Ergaray, au pied de la forêt d'Irati, vivent de nombreuses personnes âgées, isolées. Un réseau de 8 chauffeurs bénévoles leur vient en aide à la demande. L'abonnement coûte 10 € par an, le trajet 30 centimes du kilomètre.
Les frais de carburant sont ainsi remboursés aux bénévoles. À tout à l'heure. Oui, à tout C'est souvent le coiffeur, les courses à inter, quelquefois c'est le dentiste, bon, chez le médecin quand le médecin ne peut pas venir. Mais voilà, ce sont des petites courses tout à fait courtes aussi en même temps parce que ça ne dépasse pas Saint-Jean-Pied-de-Port, on ne va pas au-delà. Bon, je vais vite passer. Yep. Egunon, Jean-Marie. Egunon. Untxa? Untxa, bai, horre. Bai, esker. Ahatsan gira, ergarai ibarraren atean, erran dezake. Hemen lan egitea eta zure enpresa emaitea deliberatu duzu. Orduan, zer gaitik auto hori eta hemen zer egiten duzu? Ça fait 17 ans, un peu plus, que je me suis installé à Axe comme bureau d'études de structure principalement de béton armé. Donc on intervient à tous les stades de la construction, que ce soit pour des bâtiments, que ce soit des maisons, des résidences, mais également des bureaux, des centres commerciaux, des usines, des réservoirs, des châteaux d'eau, des ponts. Etzen aiziago kostaldean, baionaldean eta plantatzea? Moi j'habite ici, je suis né ici, donc il m'a semblé naturel de m'installer ici. Avec les progrès de l'informatique et des réseaux internet, bon, les distances sont plus ou moins abolies. On a un travail de matière grise, d'ingénierie, on a besoin d'un petit peu de présence sur le chantier, mais pas tant que ça. Donc c'est quelque chose qu'on peut faire à distance. Ba, gazteak badira, barnean ere lanian, zure esker? Bai, Joanen gira lau haien dira. ikusterat? Goazen ikusterat. Zein bat dira hemen? Lau gira. Lau, Opa gaziak. Egunon. Untxa, Bai, zure. Egunon. Guainxe aitarekin hitz egin dugu, nolaz atzan zaudeten. Zuk ikasketak egin zenituen kanpoan ibili ere bai, eta itzuli. Orduan, zer izan da zure ibilbidea, eta zer gaitikunat dintzira? Asiniz matematikako prepa batekin Bordelen, gero ingenieritza eskola Parisen, eta lan egin dut 2 urte Bordelen una dina intzin behiz. Eta zerk erakarri zaitu berriz ere sorterirat? Euskal Herriak deia, faltan botatzen bainoen, eta lan ingurumena ere ezberdina da egian eta hemen berdea da inguruan denetan, beraz, hobekio gira hemen. Zer izan da beraz, san ere, zure ibilbidea? Arreba bezala, kanpoan ibilizera eta itzuli? Bai, kasik nik egin duten debute lehenik, eta gero joan iz ingenieria eskolat, kanerat, Normandian, eta gero berriz niz direktuki emulat. Dena badut hemen, lagunak, familia, beraz, hemen nahi nien ebizia. Simun, beraz, konprenitu dutanez, zuzira ahatsatar ez den bakarra etxeuntan, urrundik heldu zira? Hori da, niriz buleguntako ardi beltza, baigorriarra, itxasun bizi, eta niriz familitik kanpo dena bakarra. Baina autu bera, hotz, eskolegian lan ekiteko goguarekin, kanpoan ibili eta ikasketak zen nolako perfila duzu ere bai? Beste guziak bezala, ikasketak lehenik egin dut BTS bat kanton, ondotik ingenieria eskola Angelun, beste formakuntza bat Parisen urte batez, eta gero askifite eskolegirat itzuri niz, bakotxak baitu elastika bat zangoan. Banuan gure famili eta gure eskolegiko giroaren beharra edo eskasa.
ergarai ibiltzen segitzen dugu eta biziki kontent hemen mendibeko herrian izanik. Ordian, ergarai bizi aipatzen dugunean ere, baditugu eta hitz horren biziki importanteak, feirarenak. Feira hori egiten da 2 urtetaik eta bost herritan egiten da ere aldizkatuz. Zendako egiten den, gure aberastasuna eta pobretasunen iakusteko, eta uste dut biziki importanta dela, jendeek ikus dezaten, zer duen irakutsi eta aberastazi duen hori. Biziki importanta da hemengo jendendako ere feira horren egitea, zen jendea elkartzen da elgarrekin deia lanen egiteko, zen bagira 100 langile hartzen denak izan dain txotxurutrai bezperan ero igandiekin feira egunean, alimaleko lana badar. Iduritu zauku behar gindiela erakutsi kanpokoak biztan da, baina guaun buriari ere, oartarazi, sinizarazi, ez ginela apentziaik azkenak edo errestan nunbait. Aipatu dugun bezalaxe beraz, 5 herrik osatzen dute Ibarra, baina zeinbat bizi lagun baditugu hemen? Hemen 5 herrien artean uste 1100 bat bizi lagun badien. Badira herri txipiak, txipiena 150 bat presona dira. Zure herria? Bai, Beorleiko herria. Eta guagulek sinesten ez ginena resoitu du egiteat, beste herrien laguntzaekin, feirain egiteat Beorlein, biziki importanta izan da, eta geroztik, bada fiertasun bat eta anitz ekartzen du. Eta entzeatzen gira, izanik ere 5 herri bera izaiteat. 5 kontseilu edo 5 komuna edo gira, baina hortako da. Indar bera enkartzen. Eta bakotxak bere gauza gutiago egin genezake edo batez. Eta hortako ginen ere elkarai bizi sortu puskate, bakotxak egiten aletziten gauza batzu elgarrekin egiteko. Eta behar da egan hastetik, herriko etxek ere, herriko hauzapezek eta, guauko espantu itia da, bena gauza errealitatea da, segitu dute hastetik eta segitzen. Eta elgarrekin segitzen dugu, ukanik ere guaun diferentziak edo gora behera zumait, orokorki elgarri konfiantzia handia egiten du, elgarri errespetatzen du, eta horrek efetu unak hartzen du biziki Ibar guzian. Eta uste dut, zinezkor ago giren nola. Zinezkor, zen berriz errepikatzen dut, gu haurek behar dula lehenik sinetxi gure mizi moduan, gu haurek. Eta baita ere, elkar ezagutu duzie, hori da. Guai ikusten zu, Beorleitar bi presuna duzuna etzeko biekin, ero aize gehiago nahazten da jendia eta elgar ezagutzen aize gehiago. Bagintien auzoan jendiak ezagutzen ez direnak, eta uste dut horren gainean animaleko lana indila elgarrai bizik. Nahi gabian menturaz, elkartu zola elgarrekin, lan handien izan da, hasi gaztetaik. Ez da behar da ohitu, segida gaztetaik heldu dela, eta uste dut elgarrekin lan ederrainen dutela ondoko urtetan. Kasik ergarai bailararen mugan gaude, irati aldean. Plazer dut etxolan izaite azkiekin, Maite eta Laurentza. Orduan, etxola zer da? 2015an, Garaziko sindikatiak eta beste 3 Ibarrek, Siberokoa eta Aezkoa eta Salazarekoa, deliberatu ginen proiektu bat elgarrekin montatzea.
Zenta hemen, jende anitzek usaia zuten mendira joaiteko. Baziren arzainak, pistan dena, hemen bizizienak. Baina ere hemengo jendeak, lekukoak, Ergarai barrekoak, eta eskualerititik diten zienak, eta ere beste kanpo aldetik. Eta bakotxak diten zen bere ideiaikin. Ordean multi-osage horiek konfliktuak sortarazten zituzten. Hala, eta sindikatian nahi ginen erran mendia eta inguramena eder bat atsemanen zela, zenta hemen baziren arzainak eta tropak mendia entretenitzen. Besteran, basa bilaktuko da? Bai ingurumenak zerratzen dira, biziki fite. Ordean mugaz gaindiko laguntza hori da? Inginien, eta gu nahi ginen, ordean, leku bat, nun jendeak kuutzatzen ziren, eta nahi ginen erakusketa bat egin, bortuko bizia ezaguratarazteko besteri. Arzaingua kanbiatu da, kanbiatzen ari da, geroz eta gehiago arzain langileak badira, usu kanpoko jendeak dira, eman dezagun hemen inguruan, udauntan baziren 11 arzain langile. Horietak 5 emazte, bata Japoniatik, bestia Alzaziatik, bestia Arragoitik, gizonak Alpesetaik, bazen anistasuna ere handia ere hor, eta horiek heldu dira, guk zerbitzu tipi batzu emaiten dugu, badugu jauntzien garbitzeko tresna bat, gero wifi-a badugu. Ordean, ez baita denetan hemen sarerik, heldu dira beren gauzen egiteratok dena gailoekin. Guk ahalaz ere arzain langile horiek entzatzen gira zerbitzu baten eskaintzia. Eta Laurentxek ukandu iniziatibo ikaragarri bat sasoinan estapenean, denak gomitatu ditu, eta gero ahemanetan sartu dira. Zenta, batzuk badute beren saruak alkarren ondoan, eta goizala berant gurutzatzen dira. Justut problemak badielaik. Bena, ez dira bortxan denak alkarren ondoan, hor bildu ditugu, hor bestain dute... Astian behin, algar gurutzatu dira, afariak egin dituzte, sortu da giro bat. Astapenetik Ergarai bizi deitu elkarteak xede izan du ondarea, eta ziek ziste beraz ondare saileko lagunak. Orduan Matin, lehenbiziko galdera, zer gaitik ondarea nola egan ezake landu? Bi urtetaik eta feira bada eta Ergarain, eta gu eta arduratzen gira, egun hartan den eta herri horren miatzia, eta hor hasi ginen mendibieko eta historiaekin. Industrializatia zen, hemen, herri ez bakarra, baina bakarretaik, eta hor basatu zen, segeria izan zen, hori eta Hamalaueko gerra aintzin martxan ezarri zuten, gero gelditu zen, 1936an, Beltikano gizon batek, Skepentz, deitzen den batek, eta hak muntatu zuen, eta xare bat hemen resistenten pasarazteko bestalderdirat. Gero, eta bi urte behanto, egin nuen duzuna itzen, erakusketa bat lehengo ofizioen eta puskekin.
Eta baginuen bildurik etxe batean ere, alambike bat, eta holako tresnak, eta ogi joitekoan eta baliatzen zen, eta jajare, baizu, ahotza eta eskuz hiltzen zen, hola, lekun berrin hiltzen, erakusketa bat, emigrazioari buruz. Egan nahi baita hemen, emigrazioak ustu zituen kampaina guziak eta hemen behorlegile eta ordean hor eta emigrazioa lehenik pasatu zen 1800 hamarkadan eta hor gehienik kasik denak joan ziren Argentinadat eta 14ko gerla arte. Eta beste bat izan zen 1900 urte horretaik harat, hori denak eta Kalifornia eta Estado Batuetara. Eta hortane bildu ginituen likukotasun, gutun eta hola, eta behartu ginuen gure eguna. Behorlegi buruz zertan zizte? Nola lan egiten duzie? Baduzie lan talde bat eta... Elgarretzatzen gira, eta gero bakotsak bere ideiak ekartzen ditu, eta gero oartu gira ere, 1967. Bai. Dinda amiketaik potreta atatzeat. Eta han intzuna zuen, hango arzainekin, diskutatu da, eta intzundu bazela hemen herritipinoat, raizigarri polita, oden dinda, eta anitz potret ateatu gizon horrek. Eta potretok atzemantu. Eta hau da National Geographic errebista famatu hortan? Hori, alar zen hori. Hori. Eta ordean hemen hartu zuen primerako eta argazki bat hemen, eta potret horrek eta igindu mundean itzu. Ikusi dugu, Ibarra horrek zinez bizi nahi duela. Ergarai bizi, baina baita ere ikusten dudanez, kanta ergarai horrela hasi dugu gure emankizuna, horrela amaituko dugu ere bai. Nolatan, hain gazte izan da, zuzentzen dituzu, beraz, artista guztiaiek, nola iraganda? Biltzeko, entrenatzeko, pazientzia pixkat behar daraike. Baina gogo anitzekin, plazer anitzekin egiten dut. Eta entzun dugun kantua gainera Lekumeriko auzapez jaunak idazitako hitzai, minesker beraz, zuri eta denei noski, kantzatzen du abesti horrek noski bailara. Bai, bizi da, badira elkarte hainitz balean, eta kantatzen dugu, baita ere animazio ezberdinak proposatzen ditugu egiko bestetan koruarekin, entzatzen gira Ibarroren alaitzea. Jendean elkartzeko. Mil esker benetan berriz ere, alaitu baituzie denak eta zea gure emankizuna. Horrela, amaitzen da gaurko behintzat gure txirrita, laster bat eginen dugulakoan nago, anartean ongi bizi izan untza, eta guai entzunen zaituztegu berriz ere. Aio! Mil esker. Victor